Munduaren beste puntolaino goiaz gaurkoan, Australiako Melbourne hirira eta Helenez hasi eta bergararraren esperientzia gertutik ezautuko dugu. Japon esango neuke, ze dauken kulturia oso desberdina da gureakiko, eta justo nire oso lagun bat hemengua postdoktoradutza itxera junda oin, atzo aiauzan, orduan onja badaukat eskusia bizitan juteko. Estokolmo aukeratu dut, ze pixkat desberdintzeko, ez? Oin hemen Australia, gehiago hondartza eta itxasua aldatzeko, pixkat mendixa eta elurra aukeratuko nean, orduan Estokolmo. Mandarin esango neuke, ze nire ikasketekin lotuta Txinak indar handixa dauka baterixen munduan, orduan horrek ate asko zabalduko ezostan. Alemana, oso zaila pentsatzen jat, eta bere doinua ez da oso politxa esateko, oso esateko, orduan alemana aukeratuko nean. Berez, berua aukeratuko nean, eta eguzkixa, baina esan beharra daukat Australian nagonetik eguzkixai paniko pixka hartu jatela, bildur pixkat. Ze hemen justo dago zonoko zulua eta nik ona etorri aurretik pentsatzen eban mito bat zala, baina ez, hemengo eguzkixak erretzen dau. Kaixo Helene, zer moduz? Epa, ondo, laboratorixoan harrapa dozta zuen. Eta, segiro Melbourne inguru horretan? Egisa izan da azken aldixan bastante guraldi ona, indozku, buruan geixegi eta dana, 40 gradu, baina esan beharra daukat ez dala oso normala hori Melbournen. Urte eta erdia Australian, honezkero Australia hartuta? Iskat bai, baina ez da inbeste. Desberdintasun handixena, nik uste dut denboria dala, patxaria, erak daukena, ze erak di oso lasaixak, eta lanian batez behi gertzen dotori asko, ze ni pixkat kontrako banaiz, pixkat terremoto, orduan egisa esan, ondo etortze jat lasaitxasun hori, baina egisa da batzutan geixegi dala, batzutan. Eta etxetik urrin egote hori, zela da hori zu? Hori ez da inondo egisa esan da. Egisa da etxea asko botatzutela faltan, familia eta lagunak, eta hori azkenean oso urrutinago. Orduan ezin naiz asteburu baterako jun, oso gertatzen bada, edo lako zehozer, eta ordu aldaketia bai, ontxe bertan 10 ordu eruatenga, eta horrek asko itxen da, orduan egisa momentu batzutan gogorra dela. Aipatu dugu Melbourne bizi zarela, zelako irisa da? Deskribuko neuke kulturala, anitza eta aktibua moduan. Mota guztietako jendia bizi da hemen kultura desberdin asko eta beti dago zehozer martxan, beti. Festivalak, kontzertuak, aktibidade desberdinak da oso hiri aktiboak. Eta hiritik kanpo, inguruak eta zelakoa dira? Paisajiak pasada bat, egisa esan da pasada bat die. Bai hondartzak, bai mendixa, baina egisa da hori hondartzak pixkat horia imaginatzen dugula, ez? Azkenean paradisu hori. Baina mendixak asko harritxu zoztan neriz oso desberdina gure mendixarekiko, eta ez neban espero hain desberdina. Eta hori orduan asko gustatzen jat mendi bueltak ematia hemen Melbourne inguruan. Eta itxasoa bai, ezta? Itxasoa azpixan beha ibiltzea gustoko duzu. Bai, hori da. Buzeua hemen etaran eban Melbournen, eta gero egon naiz beste toki batzutan buzeatzen bai, baina esan beharra daukat, Melbournen buzeatzea oso ondo dagoela eta oso politxa dela. Ze egisa da ez daukala fama asko Australiako beste toki batzukin konparauta, baina esan biot oso merezi da bela. Eta horri inguru ez gain, zure bidaiatxuak behin izan duzu, ezta? Konta dugu apur bat. Bai, hori da. Junaiz Tasmaniara, eta gero ja Australiatek kanbo, Zelanda berrirat, Malasia, Kambodia eta Balira, orduan, inditxut nire viajetxuak bai. Neri interes berezia sortzen doz Tasmaniak, ez dakit, zer dako Tasmaniak? Bai, egisa esan da nire toki gustukuena izan da, egon naizen toki danetatik, eta oso espeziala da. Oso playa politxak dauzka Australia bezala, baina batez be mendixa, esaten da mendizalien paradisua dela, eta Zelanda berrixakin batera, eta egisa da. Osa, mendixak pasada bat, eta egisa da, ez dakit hori, urrun dagonez edo, da oso desertikua. Osa, bai hondartza eta bai mendixan, eza inorrekin juntatzen, orduan horrek azkenean ematezu lasaitasun bat,
eta konexio bat naturakiko ez, oso politxa dela. Dare, wallabi txurixak diela, wallabixak die kanguro txiki batzuk, orduan kanguro txurixak bezala eta hori izan zen ere geixe gustatu jaten gauzia tasmaniatek. Eta aipatu dituzun bidaia horretan, Lene, muturreko kirolak probaiteko aukeria eduki duzu. Bai, hori da. Hori buzegoa lehen komentatu duten moduan balin ninean eta pasada bat, eta gero Zelanda Berrixan be abioitik salto inean eta balin be bai puentin inean 130 metrotatik. Eta ze esperientzia? Hor baino bale urduri, baina ez. Gero oso espeziala, egisa esan da espeziala, azkenean paisaje, ja, olako kirolak itxia ja bere baitan oso espeziala da, baina paisaje horrekin balin hor itxasora salto itxia eta Zelanda Berrixan mendixetara pasada bat. Bidaiatu bai, baina lan egiten duzu, hori be aipatuko dugu. Izan behar laborategi izan toposetugu, zertan zabitz, konta bapur bat? Bai, bani doktora dutanago itxen hemen, eta berez nire doktora duta da bi erakunde desberdinen kolaborazio bat, Deakin Unibertsitatea hemen Melbourneen eta Zik Energigune hor Gasteizen. Orduan nik baterixen munduan itxen dut lana, eta hola labur esateko, oin dauzkon baterixetan, elektrolitua, baterixen atal bat likidua da. Eta azken finean horrek sortzen ditu zutiak eta estandak hain ezagunak dienak baterixetan. Orduan, nire ikerkuntza da material berrixak, soliduak, nire kasuan sortzia, eta era honetan egora solidozko baterixak sortzia eta ikertzia. Horrek, etorkizunera begira, garantzia ondixea dako, ez da? Bai, gisa esan da etorkizun handixa ikuste jatoni, ikusi da azken urtietan jazela hainbeste enpresa sortu dien, energia berriztagarrixen erabilera sustatuz doia eta azkenian energia hori biltegiratzeko modu bat dia da. Eta Europak be esan dugu batez be auto edo ibilgailu elektrikoen inguruan 2035tik aurrera ja auto ez elektrikoak debekatuta egongo diela. Horrek azkenian eskaera bat sortzen dago eta eskaera horri aurren viajako orduan badago biharra errendimendu handiko baterixa berri gehiago sortu eta horri buruz asko ikertzia. Adibidez, Gasteizen agon zentru teknologikoak Zik Energigunek spin-off bat edara dau Gasteizen bertan bebai, basketbol deitzen dana, egoera solidozko bateriak komerzializatzeko. Orduan ikusten da hori azken urte honetan eraldaketa handi bat dagola baterixen inguruan. Eta zure egunerokoa zein ja, unibertsitatean? Azkenian egunerokotasuna bastante normala da, hori. Laboratorixuan nire material berrixak sintetizau, karakterizau, artikuluak irakurri, gero danok lankidiekin bazkaldu, hori bai, 12etan, hori bai da desberdina, baina bestela bastante normala egixe esan da. Lankidiekin behar harreman honak eta aipatu estezunez gaina nazionalitate diferentetakoak eta hori beha berazgarrixa. Bai, hori da. Azkenean unibertsitatean nola nagonez kanpotar asko dare lanian bertan, ni barne, eta hori azkenean horrek lagundu dozta kultura desberdin asko ezagutzen eta nazionalidade desberdin askotako jendeakin harreman eukitzen India, Sri Lanka, China, Japon, Europearrak bai, Frantzia, Italia. Eta hori, adibide bat jartzeko beti esatutena, ez azkenian, nire lagun minenetariko bat da indixua eta homosexuala da bera. Eta hori, bera kontatzen da ben historixak, ze gainera bera da bastante lotxagabe, orduan ez da inoiz izitzen. Eta hori, kontatzen da ben gauzak eta denetan oso harregarrixak die, eta, bueno, hola azkenian gehiago baloratzen dozu Euskal Herriko bizitza kalidadia, oso ona dela. Ja, bukatzen goia, Selene, Laster Gasteizera, okerrez banau. Zetara? Estantzia bat titxera noia oin, 6 hilabetetarako, ze hori azkenian nola kolaborazioa da nire doktora dutza, bitokixetan ikertu biot, orduan oin maiatzean noia. Da gero berriz itzuliko zara? Hori da. Horre egoten naiz 6 hilabete inbia dotor, buelta hoingo naiz gero berriro ona, eta gero nire 3. urtean, beste 2-3 hilabetetako estantzia bat inbiako dut Gasteizen, eta dana ondo balin badoia,
abuztuan 2026 doktoradutza bukatuko. Euskal Herrian ikustu duzu zure burua orduan, edo hor geratzeko asmoripa, edo... Bai, ez, egisa esan da, asko gustatzegat eta esperientzia oso ona izaten dabil, baina itxia da. Orduan nire etorkizuna bergaran ikustot egisa esan da. Oso ondo, Helene, mila esker, zure esperientzia gurekin partekatzeagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Ondo segi, gero arte. Agur.